zuekin. Etorkin zagoenintasunez, gure bekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo, erruki, jauna, erruki dakikula gaiko guztiz absua eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitza betiko bizitzara. Egin ezagun otoi. Baka jauna zure herriaren zorrak eta gure aurrerian egatik bekatuaren okarrietan bai gaude zure bihotzonak aska gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gile eta espiritu santuarekin, jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jeremías profetaren liburutik, honela mintzoa Jeremías. Marmara hauek entzuten izkio jendeari, bentura nun nahi, sala ezazue, sala bezagun. Nerea biskideak berak ere begira dauzka, ni noiz eduriko, eta nibiratzen dugun eta menperaturik egin dugu. Hartu eta bere ordaina emango diogu. Baina nerekin daukat jauna, udari indarzu. Eroriko dira nire etxaia, eta ezazkit gari gehinuko. Beren asmoak ezin bete dituztelako. Behin ere aztuko ez den lortxagoria izango dute. Diren guztien jauna zintzoaren aztertzen eta bihotzaren barren minetan ikusten duzuna. Ikus dezaklara nik haienon kontrako zure bedengatuak, zure gai kuntzituk nik bere hautzia. Kanta jaunari horretza zure jauna. Arren eskatu zuen eskutik, bertsuaren bizia. Jaunak eskana. Haiek erantzun, egite horrengatik ez, baina birauarengatik harrikatzen zaitugu. Gizon izanik, zure burua jangoiko egiten duzulako. Jesusek erantzun, ez aldago idatzirik zuen legean. Nik esan nuen jangoiko zeraten, jangoikoaren hitza etorri zitzaienei, jangoiko esaten bazaien, eta liburu santuak ez dezaken utxegin, aitak sagaratu eta mundura bidali duenarentzat bilauka ari dela diozu ezuek, jangoikoaren semea dela esan duelako, nire itaren egintzak egiten ez baditut, ez sinistu niri, baina egiten baditut, niri ez bada ere sinistu nire ekintzei, jakin eta ezagutu dezazuen aitarian dagoela, eta ni aitagan. Berriz ere, baitu nahi izan zuten, baina ies egin ziren eskuetatik. Eta berriro Jordanez beste aldera joan zen. Joanek
eta gelditu zen. Asko biluztenaren gana eta honela esaten zuten, Joanek ez zuen ezaugarririk egin, hala ere, Joanek honentzat esan zuen guztia egia zen, eta asko sinistu zuenarengan. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Gaurko horretan entzun dugu, hain zuzen ere, Jesusek bera hil nahi zuen jende talde batekin izandako elkarrizketa. Testuingurua gogorra da, pertsona batzuk talde batek norbait harrika hil nahi duenean, betxatu behar dugu zen horako amor zen horako gorrotu eduki behar den pertsona bat harrika hiltzeko. Eta halako talde baten aurrean, Jesusek aurrez aurre hitz egin nahi izan ziren. Batez ere, pentsarazteko. Egia da, gizakiok, batez ere taldean zerbait erabakitzen dugunean, kasi gure razionalidade pixka galdu bezala egiten. Los seres humanos, un grupo, se pone una idea y como que nos arrastra y nos cuesta más racionalizar, pensar por qué, etc. Y podemos pensar que en esta situación no era distinto, querían apedrear a Jesús. Y en varias ocasiones parece que intentaron, en otra ocasión aparece también que intentaron despeñarlo por un precipicio por la rabia que sentían de no poder contradecirle dialécticamente. Cuando hablaba con Jesús, quedaban en evidencia, tanto dialécticamente, digamos, por medio de argumentos, como por los hechos. Los hechos que hacía Jesús eran incontestables, porque al fin y al cabo un hecho no se puede negar. Digamos que no es una cuestión de fe, un hecho que vemos. Otra cosa será que uno no lo haya visto, pero si lo ha visto no lo puede negar. Por eso el argumento que utilizaba para desacreditar a Jesús no era decir, no es verdad que haya curado a este enfermo, no es verdad que Jesús haya hecho este milagro, sino que decía que los hace por el poder del demonio. Y de esa manera alimentaban ese odio en algunas personas contra Jesús. Jesús les da cara y trata de hacerles reflexionar. Entonces les dice, ¿por qué? ¿Por cuál de mis obras buenas me apedreáis? Vemos como Jesús curaba muchísima gente. En tantos lugares que llegaba, decía que llegaban, nos dicen los evangelios, filas enteras de personas enfermas para que Jesús les impusiera las manos y les curara. En algún sitio dice, Jesús hizo pocos milagros en aquel sitio porque tenía poca fe, pero hizo milagros también. Entonces, vemos que Jesús pasó por el mundo haciendo el bien, un bien grandísimo. La gente necesitada, la gente sufriente, acudía a él, tanto desde un punto de vista vamos a decir, psicológico, de dolor psicológico, o dolor por los propios pecados, como también desde el punto de vista físico. Jesús sanaba, curaba, era taumaturgo, como se dice, de las cosas malas que tenían las personas. Y le dijo, ¿por cuál de ellas me apedreáis? Por eso no, te apedreamos porque tú, siendo hombre, te has puesto al mismo nivel que Dios. Y entonces Jesús les dice, y les quiere hacer reflexionar, si yo no hiciera las obras de mi Padre, es normal que no me creyerais. Pero si hago las obras de mi Padre, aunque no me creéis a mí, creed por lo menos a las obras. Mirad lo que tenéis delante y luego después sacar vuestras reflexiones. Posiblemente alguno, escuchando eso, le hiciera reflexionar, pero nos damos cuenta que la gran mayoría estaba tan cegada que no quiso escuchar esa verdad. Nosotros le pedimos que nuestra actitud sea siempre abierta a la verdad, abierta a Él, y el escuchar su palabra siempre nos ilumine para nuestra vida. Eta egin ditzagun orain gure eskatu. Eskatu dugu gaur egun honetan, bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesus egin pertsonak topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun
bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Eta gurutzearen indarrean harri-harri agertzen da. Bai munduaren epaia, bai gurutziltzatuaren nagusitasuna. Horregatik guk ere, aingelu eta santu guztiekin batean goresten zaitugu gauna oz betean kankari. Santu, santu, santua, hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta xalorenaren kabeza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, adalean zure sarbitzari onartu behituzulako.
eta apali eskatzen dugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugu gaur Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabadurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Frantzisko Gureita Santuarekin, Florentzio gure hartzailekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Miguel eta Enrique, aritzazu zure begiaren argitan. Errukizak izkigu erren guk guztiok betiko bizitzen itxi bezagun, Kagoikoaren ama Maria Doatxurekin, San Jose bere senarrekin, apostol santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztiken horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerrela zera, santu izan zure izena, etorri zure erreinoa, egin berri zure gaina zerua bezala gure emaitu gaur egunotako biak, markatu gure zora, gure zorgure barkatzen gure zero, eta ezatutik endabian erotzen baina Atera gaitzazu, jauna gaitza guztietatik, gaituztu pakea gure egunotan, zure errukiak eskarpeka hori garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionak itxarokenean, Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zaila dela. Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei pakea uste dizuet, pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, nahi zure elizari pakea eman batasuna. Errege bizi ezera gizaldi eta gizaldi. Eta jaunaren pakea beti zuekin. Nahi zure pakea.
zagun otoiz. Hartu dugu sakramentuaren babesak jauna, ez dezaigula inoiz hutsegin. Eta orduan ditzala gugandik kaltegarri guztiak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, edinka zaitzatela jainko guztiak, gaitak eta semiak eta espirituak, zuaztek jaunaren pakean. Datorren ostiralean ez da izango hemen ostira santua da, eta 11 egongo da buruzbidea, baina parrokian elizen. Ostira.